Guretzako etorkizuna eraikiz aukera bat izan da. Izan ere, iragarkietan eta aipatzen den moduan, etorkizuna eraiki egin behar da, ez da zain egon behar noiz etorriko. Guk ere hori egin dugu, ikusentzunezkoekin lotura duen proiektu baten, euskararekin zerikusia duena eta sormena daukana tartean eta berrikuntza dosia handi bat ere bai. Hori guztiekin jolasteko aukera izan dugu, eta gainera konturatu gara egiten ari garen heinean, ari garela ja laborategi hori bertan asfaltoan frogatzen, ezta? Egiten ari garen esperientzia guztiekin, ari garela ja egiten etorkizun hori gero eta gertuagotzen. Eta bueno, horre emaitza positiboa da guretzako.